Baldakizu ezer esan didan gaurko gonbidatuak. Desastre hutsa dela, bai, desastre hutsa dela. Ai, ama. Eta zuei, desastreak gustatzen altzaizkizue? Badakizue, hemen gelditu eta desastrea ezautuko du. Xarma Leone, izarra ondila, hiperrizarra, eta nagusi zera, ez da? Bai, bueno, saiatzen gea, Saiatzen gea. Nik popizarra ez nuke esango, baina... Bueno, popizarra eta zergatik entzun dugu esaten dezu desastre bat zehala. Ez digu zuik hartuko hemen gure... Ez, lase. Ni naiz popizarra pixat frakasada, ze saiatzen naiz hori izaten edo, nire ametsa bida, baina gero gaizkiten dut. Eta sinisten. Ez ditut jarraitzaiek, abesti bat dauketze bai, eta jendea, pues bueno, oso ondo edo ez, baina... Ni saiatzen nahi. Bueno, abestia, betu entzun ingo dugu. Ja, esan dula, entzun ingo dugu. Zer nahi aizatzen nahi zu guapa? Ba, nahi. Zuze? Bai. Abestia da nahiko elektronikoa, hola, baina egia daukela pixkat mezu bat nahiko sakona, eta dela zure burue maitatzea zean bezala, ez daukela zertan ikusi zure fisikoa edo, baina garrantzitsuna dela zu nolakoa zean. Orduan, nahi ematen diten mezu bat da, egia da grabatzen neon garai hortan, pixkat neola... Ez nuela nire buru ezinez nezakide ez da esan nun. Nau, honi buruz abesti baten, eta gero ez aplikatzen. Orduan, niretzat mezu bada. Ba, oso ondo. Eta gutan nontzako ere, bai. Bueno, eta zukalden zemuz moldatzen zea? Nahiko ondo, depende ze arlota nahirean. Gozo gintzai emango dugu. Oso ondo. Zaio paregabia dator, lagunak, ez moitu hortik. Bueno, lagunak eta Xarmak, esango izuet pausuz pausun, nondik noa ibiliko gean. Bueno, Xarma o Xarma Leona? Xarma, bai, motzagoala. Ondo. Bueno, ingo deuna da, Sara Opila, eta hoiteko inbiar deuna da. Hemen, bizkotxoa prestatu, ingo deuna da, estilla, azukria, arrautzetan, irabiatu, baino maria pixkatekin, eta hori arrotuta da honian, ingo diona da, arbendolen irina bota, eta baitare, gari irina. Gero ingoitu hemen jarri, finxamarrakin behar ditugu, finxamarrak, ez deunai goraino altzea, baizik eta biaz bateko lodierakin ingoitugu, jarri bertan, nasketa, eta laberatu ingoitugu. Labetik ateatzen ditugunean, ingoituguna da, normalizatean moskortu bezala egiten diela. Zeatikan, beti bakizue egiten da jarabetxo bat, eta alkohol pixkatein, gaur alkoholi gabe ingo deu, eta ingo deuna da, zutan berotu, ura eta azukre. Eta horrekin jarabe prestatzen deu, jarabekin pixka moskortze ditugu, eta gero inbiar deu, montaia. Montaia egiteko, inbiar deu, krema mantekilana. Eta krema mantekila egiteko, baitare jarabia prestatu behar deu. Baitare azukre eta ura egosiko deu, eta urtuta da honian, ingo deu, gurinera botatzen jun, lehendabizi gurina pixkat moituko deu, arrotzen hasiko gea, eta hemen dakau, vainilla esentzia. Gurin horrei, jarabe botatzen jungo gea beruan, nazten aldi berian, eta bukaeran botako jau aroma pixkat. Eta gero, dotore jartzeko, zeatikan gero ingo dugu geruzatxo bat, irurak ingoitugu busti jarabekin, eta geruza bakoitzan tartian, krema mantekila emango jo. Krema mantekila, bizkotxo, krema mantekila, bizkotxo, eta gero, krema mantekila emango jo. Buelta guztian, goian ere bai, eta ingo deuna da, arbendol hauek laben tostatu, kanpotikan ondo itxatzi, eta itxatzita daudenia, gero dotore jartzeko, azukra utza botako jo. Eta hori izango gauko horreta. Ados? Bai. Bueno, hasiko geha martxan. Beitu, ni hasiko naiz. Bi jarabek bai edo behin martxan jarriko ditut, baitare hasiko naiz arrotzen arrautza hauek, azukre eta estiakin, eta zu gurinakin jungo zea, bale? Bale, perfecto. Beitu, inberdetena da, boltxo baten jarri, gurina, gauza bat inberdet aurrena, beiratu bihardet, haber ze musko testuran da hon. Beitu, oso ondo. Oso ondo da, bai. Ezin hobe, primeran dakau. Ordu, ningo zu, bertara bota, emango izut hemen bariatxo bat, nik bestia bihardet,
eta lehendabizi pusketa bota, eta iten da pizkat txuritu. Eta pizkat txuritzen danean, gero ja, bai, jarabe prestatuta eukiko deu, eta gero pizkanaka gogea botatzen, bale? Hoi zure kontu esan deun bezala, eta nik, baino Maria martxan jartzeko, inbertena boltxo baten, bueno, boltxo baten ez, kasuelatxo baten, ur pizka jarri, eta gero bola gainean jarri, eta bertan hasiko gea arrotzen. Eta ez dugu baino Maria oso berua, berdu xamurra pixka tarrautzak epeltzeko. Bueno, hau botako dugu arbitzea, hau hementxe, eta bago atxirrek etxarreka. Bueno, ze dotore torri zean, ez da? Bai, hola beti. Pixat konjunton gatoz, Bai, ez da, bakerokin. Baina, zenbat bakero dazkazu hor? Ba, 20 bat, esango nuke. Bai, dauzket beltzak, dauket korsea, dakitzen bat praka. Itxula epigota gauza diruk sarteko, ez dakizu nundak gazo dirua, ez da? Dirua gutxi. Baina, bai. Zuk prestatutatakua da? Ez. Nere prakak ziren, lagunei eskaunien, eta familiko eta hola, eta inun son bilketa. Eta lagun bat egiten dizkit outfitu guztik, dala zumarrako mutil bat, deitzen dala ego kutur, denak jarraitu, mesedez. Nola esan dezu, ego kouture. Kouture, vale. Orduan bakiten dizkit outfit guztik, eta da marabila bat. Osa, que noiz baina ez dut horri pixkat diferente, olako... Bueno, bakerokin zatoz gaurre, baina... Bai, ze berezia guanaten igual mantala asko askau, eta igual danakin bat ingo deu, Beida, mantalakin baita lan egiten du, Vale. Bueno, eta kontatu iguzu, gero, bueno, erropa, eta margotutari bai, dena, makillajea, eta ze makillaje hori guztia, hori ez da 5 minutuan prestatzen, ez da? Osea, gaur jeikin naiz kriston goiz, zein barrauket bizarra, kendu. Bekainak estali, makillau. Eta makillatzen... Bekainak estalita dazkazu? Bai. Saia da, ikusten hain gerture, Eta nola itentu zuela, estali ze? Kolakin. Kolakin? Ja, esamen un kompit batekin edo zozela ez? Umek erabiltzen duten kola de barra betikoa. Txuri hori, barrakua, hola. Bai, horrekin, eta geroin txikintza danez, eta toksikoa, eta gero urekin juniten da. Vale. Eta gero hor zuk iten dezu orduan, zuk dena. Bai, ez da diru, norbait. Mekatxe la mat. Ez. Ona. Bueno, eta zu, Xarma, drag mundu ontan, noiz sartu zinen, eta nolatan sartu zinen? Noiz sartu nintzen, bain dela 2 urte edo sartu nintzen. Vale. Ze neon unibertsitateen ikasten ikusentzun karreran, eta neuken ariketa bat zala elkarrizketa bat itea. Zuk miresten zen norbait, Vale. Eta honen ostra, Bilbon nahi naiz bizitzen zakizet, jogurina boro ba. Epa, jogurina handia, gukin egon da pale baldider, Bai. Orduan jogurina. Gogoratzen ez jogurina etorri zanean, ingenun izeta erdin geunden gainea, zarautzen han mendian, eta gero hor larre arba geneukan araberaka, eta beak esatun, gaur kroketa hin nahi dut, kroketa hin nahi, bai. Jazetorren jakin da, zen nahi bai, jakin da, han botatzen gero kroketa bat bezala, eta saio paregabi auki genuen, Egia esan bea... Zure referentetako bat izan da ere bai? Noski baiet, bai, Bea, Albina Stardust, eta... Vale, Bea Albina ere izan da gurekin hemen, vale. Eta zieran zien, referentea edo miresten ditun pertsonatzuk, eta bain dia netzat die familia. Ze, ona. Osa, netzat jogurina da nere amona bezala, eta Albina dibinakin batean nere amak. Ona. Egia da, familia hortan ez naizela oso ondo sartzen, zedenak die jogurina, Albina, Divina, eta ni Xarma. Ja, nik nun albalina. Karo, bez, zu familikoa zabaita. Ni naiz la perdida pixkator. Adoptada. Onda. Bueno, eta esan dezuna orduan zinauden ikasten hor, eta tokatu zitzaizun itia lan bat, esan dezu, ez da? Bai, elkarrizketa bat. Vale. Eta horren aukera nun jogurina boroba, eta gutu nun, gehitu ginen kafetegi baten, eta kafe hartzen bitartzen, beha galditu ziten. Ostra, zuk draga iteko... Osa, ikusten zaitut, pixkat hor, eta ni, bai, justo etxen ni makianetzen nintzen nire kabuz, eta erakutsi nizkion bi argazki edo, eta esan ziten, aurrera. Eta jogurinakin batea, esan ziten, hau ja inbarra da, Orduan, izena eta guzti lagundu ziten bilatzen, eta Albinak eta jogurinak dauzketea besti bat, dala tuli-tuli. Bai. Eta esan ziaten, bueno, bideoklipen zure debuta izan bar da. Eta orduan, nire lehen aldiet drag osorik da bideoklip hortan. Vale. Orduan etxoaz hainbeste denbora mundu ontan, ez da? Ez 2 urtetxo, eraman goitut bai. Bueno, eta esan dizu lagundu zizutela izena aukeratzen. Bai. Itxoin gogo dugu hau pixkat irekitia, gero botatzen azteko. Zu ja eman dio zuri puntxu hori, bai. Eta nola izan zen izen hori aukeratzeko garaian? Ba, izena hasiran egia da jogurinaken jarri nintzela, eta beak esan ziten, guazen zerbait bilatzea, eta nik ez nekin duen ikasi. Eta beak esan ziten, pentsa, zure referenteek edo modan zein usan zaizu. Eta kize, eta azkenen ez nion kasoikin,
Eta hasiera baten esan nun, Karma Leone, deitu nahi dut. Karma Leone. Karma Leone, baina bilaun nun, eta izen horretzeken hartuta Frantziako rock talde bat, ziela ja Karma Leone. Orduan ja zeon... Bai, hartuta. Copyright eta gauza gu... Orduan esan nun, guazen euskal puntu bat ematea, ez? Azkenen eustez oso garrantzitsu da, Euskal Herrin badaola drag mugimendu edo, baina euskera ziten dutenak gutxi. Orduan esan nun, guazen puntu bat ematea. Eta orduan erabili nun, iztegi bat hartu nun, hasi nintzen, iritsi nintzen, isa izki arte, osa imaginau. Pasatzen ditun batu, bai. Orduan hortxe, ikusi nun Sharma, esan nahi dola Encanto, baina Maleficio, bai. Orduan pixkat dualtasu... Anuzten Encantoa esala gehiago, bai, Sharma, garrilla, zerbait ez da? Baita dauke bere kutsuola pixkat negatiba bezala. Orduan esan nun, gustatzen zait, azkenen karma bezala baita... dualtasun hori dauke, ez, hitzak. Orduan esan du, azkenen Sharma, gainaz dala hitz bat, nire lagunekin denbora guztin erabiltzen dutela, pixkat gauzataz parreiteko, adiez ikusten dut ezakite estatua bat, edo zerbait pixkat, esaten dena, zeitxusie. Orduan dena esaten dut, zeitxusie, eta ni beti saltatzen eta esaten dut. Baina badu bere Sharma, Orduan, hoi hartuta, esan nun, jazta, eskener izena da. Ona. Ba, ni Sharmari gustatzen zait hitzak, bai? Baina polita da, eta gero ni gaine obradore inunian, ere aurrenengo okindegi txiki bat prestatu nun. Onena. Eta zen nun xarmangarria, xarmangarria. Azkenean, zure opiltxuakin, labetxo txiki bat, hori bai, guain pixkat eskutatik juntzait, eta ja, haundik da obradore. Ja, estan xarmangarria. Ordizin badauke, Ja, harrapatu du beste Sharma. Ordizin badauke okindegi bat. Bai. Bueno, nera makorro ersten do gie, eta hortxe biltzen geha. Zautze zu orduan Bai. Ona. Eta ogie, oza, nina oso de postres, ogie, orduan, gauza joek guztik, me encanta. Bueno, eta nola zazorrekin, betu, hemen, oso ondo, irekin pixatu zaigu. multzo gauza hemen, baina. Bai, lasai guain, inbiar deuna da, betu, hemen, jarabak irekin du, gozi zaigu, eta guain jungo geha, pixkanak abotatzen, eta jungo zea, berdina. Pixka bota, eta hori jun arte. Eta beste pixka, eta beste pixka. Eta nik hemen arrautzak irabiatzeko, indet personajena, eta honekin hasi naiz, eta ni usten dut hau hartuko etela, eta eur pixkat emango jot, bai. Ez dago beste bat? Ez dago beste bat? Zutzako? Bai. A ber, ez bakarra dakar. Baina ikusiko zu, eurrez, ja harrapatu du, ikusi ez du harrapatu du? Beste pixkat, horrek ez duain beste arrotu, berrin berduin gertatu daina, pixkat zuritu, eta gero ja ostutzen danean xamurra galditzea. Bai, ez duain beste arrotu bihar arrautza hauek bezain beste. Bueno, baina ingo deuna da, behitu, Bikungo naiz botatzen, eta zu ematen aldi berian, bale? Ni hortzen hau. Venga, ondo, Sharma, earki goaz. Lan bakarra hauketa gaur. Lan bakarra, eman horrei hurra. Oso ondo. Bueno, ingo deuna da hemen, hau arrotu, gero gueltatuko geha hori arrotzea, eta gaur gozuakin gaudenez, kukizan baitzea jungo geha, eta ikusiko zuen Bilbon dao, eta egundoko kukizakin dizkigue, oazen bertara. Kaixo Joseba, Iker eta Biki gara, eta gaurkoan Bilbora etorri zara kukizan baitz ezagutzera. Kukizan baitz ekainean zabaldu zen, eta 4 bazkide dira, baina momentu honetan Biki dago proiektuaren aurrean. Gure produktu guztiak etxean eginak dira. Zalantzarik gabe, hemengo berezitasuna kuki amerikarrak dira, baina ere egiten ditugu brownia eta alfajoreak. Gure kukiak oso bereziak dira, barrutik oso bigunak, baina kanpotik kurruskariak. Guztira 10 kuki mota desberdinak egiten ditugu eta urtean zehar aldatzen ditugu. Eta gure produktu izarrak esne gozoa, klasikoa eta red velveta dira. Eta orain gura baduzue, gure izarretako bat egingo dugu, red velveta. Hemen dekot Biki, arduraduna, eta gaurko errezeta red velvet kukia izango da. Urina eta azukra nahaztuko ditugu, dakizuenez red velvet Ameriketatik dator, euskera zilegure gorria izango litzateke, eta erderaz terciopelo rojo. Ondoren koloratzaile gorria eta arrautzak gehituko dioguz gure nahazketari. Errezeta hau Bikirena da, hainbat bidaiatu izan du mundu osotik, Japonian izan da, Kopenhagen izan da. Errezeta hau Bikik kurtso baten ikasi zuen, baina egia da bere egin du.
Gero osagai lehorrak gehituko dioguz, eta azkenik txokolate zuria. Behin masa eginda, bolatxoak egingo ditugu gazta krema sartzeko. Eta aipatu beharra dago Red Velvet cookia gure produktu izarretako bat dela. Gero izotzgailuan sartuko genituzke eta prest egongo ziren labean sartzeko. Eta 15 minutu ondoren jateko prest. Joseba, hemen dekozu gure proposamena, Red Velveta. Eta badakizu non aurkitu, Cookies and Bites Bilbon. Agur! Aupa, bikote. Ai, ama, zeuna dian cookies horiek, Onenak, bai, jango nitune. Buah, jango nitula. Gero jango dugu, ezta? Noski bai, jango dugu. Hori etzaigu iritsiko garean, baina Bilboti pasapeiarko dugu bere bila. Bai, ja zitzaigu hemen, txitxare martxan. Bueno, mila esker, eta jarraitu olako gauza goxok iten, eta goxatu arazten. Eta gu hemen ibilizego, behitu, Hasian igual pixka bigundu itea, baina gero ostutzen juten danean, behitu xamurra gelditzean, eta krema dakau, ezin hobe. Hori ja, izkina baten utziko dugu. Bai, izkina baten. Eta benkotena da, pixka gehiago arrotu, eta pixka gehiago arrotzen detenian, moldetara botako dugu. Vale. Beitu, aldezu, ez dut esan zeatikan, normalen, moldetxo hauek, ondo peatuta ondo igurtzita oten dira eta ez dira peatzen. Baina beti konbeni zaie, pixkat ematia, gurin pixkat, gero emango jo, irin pixkat, hori dek, arrazotea. Indakoa zea, Bueno, ba hemen lago izut. Gurintxua, emango izut hemen, beitu. Eta brotxatxuakin errezago ibiliko zea, bale? Eta gero irina iten detena doi da, goiaraka bat honea gota, hemen guelta man, eta ja bestea botatzen jutezea, bestea, eta horrengoa, bale? Behi da, oso, no? Venga, zure kontu. Bueno, noiz izan da azkenengo, aurrenengo ikuskizuna eman dezuna? Lehenengo izan zen Galdakaon. Galdakaon? Galdakaoko jaietan. Vale. Eta eman nun, karo, bakarrik ez lotxa, ez? Osa, ez nekin ez da zein. Bakarrik izan den? Ah, vale. Ze lotxa ematen ziten, eta albinakin, dibinakin, eta susipusikin. Vale. Eta hortxe onginen, laukote bat, eta egida pixkat, neola, ez nekila oso ondo zein, ez? Ze ikusten ditun albina, dibina eta susi, daramatela 5 urte edo, eta nien honor alo. Kaixo, eta behaiek, eta nien. Hola, hasieran, baina nola bukatu zen duen. Ez oso ondo, bueno, ja bukau, eta gaur egun ja. Baina bai, oso politietan zen, nire gurasok etorri zien, nire anaie, gainaz ni ordizikoa izan da, behar kotxe hartu zuten, nire Eta zan lehen da biziko aldia ikusten zizuela zure ustilakin alkoiti bera, edo ez? Ez, osea, nik etxen inoiz ez dut auki arazoik horrekin, Osea... No, arazo baina igual etxin zuten ikusian goiti berain txukun jarrita. Bai, ikusi dira. Bai, Vale. Osea, zan berri, Bueno, eta ikuskizun hortan, zertan ikuskizuna, zertan zeintzen duten zehazki? Ikuskizun bat, ez dakit noiz bait ikusi duzun drag ikuskizun bat, edo behintzat hemen Euskal Herrin edo, normalena da playback itea. Vale. Abestin playback, ez? Baina norberak bere xarma. Atera bihar du, ez da? Eta badago jendea komedia egiten dona, bakarrizketak, beste jendek egiten do gehiago dantzau, jendek ez dakit zuzenen abestu, eta basiera baten, ni hasi nintzen playback akiten bakarrik, eta hain gaur egun itet denetarik. Indet bakarrizketa bat, osea, sintxerna deso jo, baita dantzak, euskal dantzakin ditut, 10 zentimetroko takoiekin, Bai. Hoi bideoa balima da. Eta nola itea aurrezku bat 10 zentimetroko. Ez zan aurrezku, banakoa zan. Que peor todavía. Hoi baino okerro izan zan. Bai. Eta gaur egun, nire abestikin, 2 edo 3 show eman ditut, eta zuzenen abestea ausartu naiz, baino frakasada. Zergatika. Gaion bat edo atera da, Egie da, normalen, gaueko ordu txikitan iteitutela showak, eta jana nekauta. Zeda, tokia iritsi, jun, prestau, eta ja, aste naizenako showa nila nekauta nau. Katxila, mar. Orduan da, abesteagatik. Bai, baino playbacka da, ez da? Ezin dana kontatu, Ez. Osa, big batea ite ditut. Artu net playbacka, eta gero gainetik, edo itzein, edo abestu iten dut. Orduan horregatik esaten dut, gaiok batzutan entzuten diela, pero txika, una risas. Ondo pasatzen dizu, eta gainuntzeko guandik eta hobeto, ez da? Noski baiet. Ze ona.
Bueno, eta, orduan, esan dezu aurrengo ikuskizun nintzen nun, da gehiago indituzu. Nundi noa ibiliza azkenengo ikuskizunak adibidez? Ibilnaiz kapital guztitatik esango nuke, Euskal Herrikok. Aurten egon naiz Bilboko aste nagusin, konpartxa baten. Baita Zeit Festen 2 ediziotan egon naiz. Nere herrin asko egon naiz, 2 edo 3 aldiz. Iruñan... denetatik. Eta zintu zaizu errexo, adibidez zure herrian guztuago iten dezu, celebro da. Nik nahez tokitatea. Giriburutan, jende askokin errexago itea, ez da? Osa, gainaz ez da jende askokin edo gutxikin da, jendea ez daituna ezagutzen. Osa, nahi nera nahi etorri daike eta oso ondo, baino ja ordizin, kuadria guztie, nere gurasok, gurason kuadrilla. Baina adibidez, Drakola jantzita ikuste izunien ja ezagutzen dizue aurrenengoan, edo... Ez, beti showa bukatzakon gertuan zai jendea eta jo ez daitut ezagutu, eta ni ze ondo, oso ondo. Vale. Baina, bai. Bueno, eta, adibidez, zure drag estiloa, zer nola definituko zenuke? Horre estilo desberdinak topatuko dugu, ez da? Bai, nik esaten dut beti, lehen esan dizuten bestela, Albina eta Adibina dien nere amak. Eta esango nuke naizela pixkat naste bat, oza, notatzen da naizela behaien alaba. Albina da kriston arroxa pompoxa, guapa, ondo makiauta, eta Adibina da justo kontrakoa. Iluna, itxusie, eta orduan nik hartzen dut... Erdibiko bat. Bai, baina bitatik hobena hartzen dut nik. Ez naiz itxusie, guapa naiz. Ez naiz ez da kriston arroxa pompoxa dala pixka dalo txika. Ja, está bien. Asko maite zaitute. Pasatu gabe, bai. Eta orduan, esango nuke naizela pixkat ilune edo... Asko usan zait makillatzea ilune. Osa, kolore beltzak, ez da arroxa eta hola ez erabiltzen, eta kolore oso argik ez da. Orduan pixkat hortik juten naiz. Eta asko usan zait baita, erabiltzea, adibidez hau, 20 perrakan itunak hortik, eta pixkat, dauketen arropa bizi berri bat eman. Bizi berri bat eman, bai. Ondo. Bueno, eta hau guztia adibidez estilo aldetik, eta hori zuk garatzen dezu, edo bai Albinakin dala beste dragekin jutesea garatzen, edo hori norbean izan behar du, ez da zu ondo sentitu garatzen, ez da? Osa, pixkat denetarik, ez? Egia da nik igual ideia bat euki daiketela, baina adibidez, aste naizean batez ere, pixkat gauza gehien bat egitula, esatezu beti kontsulta egiten dezu Albinakin, edo la esatez, hau okurritu zait. Zein godet, eta behak beti esate dit marabila bat naizela, eta ikusten duten naiteko, jogurina bezala baita dela, jogurina da honena. Ze esati gezu edozein ideia, oza, esan daikezu, beida, okurtu zait show bat, non juten naizen estenatokia eta hor kaka egiten dut. Eta jogu, bueno, marabila hutsa, aurrera, aurrera. Justu hori marabila. No, esati zu baiet. Bai, edozer gauza. Ai, ama. Eta horrekin aurra, hombre, egia esan, hori etortzen bazaizu burura, barregarria gehatu alda, baina, bueno, usaila eta zikina eta bestia eta... Oso ondo ez daude, hori den baldin baztu, baina... Gatxizla, ondo. Hori nire listo? Vale, gero iten diotena da, betu, golpetxo bat ematen dioten soberan dakan irina ateratzeko. Bai, eta hola ya nahiko gelditzen da, bikain. Ondo. Bueno, eta adibidez hor dakazu, makillatzea eta hori guztia, hori ikasin biharko da ere bai, norbaitena juntzea ikasten, o pixkanaka garatzen, edo... Ez, egia da, nire amai askotan galdetzen diotela, kurtso bat indet, edo la, baina ez, oza, ni hasi nintzen nire etxen, nire logelan sartzen nintzen hor, eta pixkanak hasten nintzen. Eta egia da, hasieran ez neukela helburu bezala onta iristea. Osa, ni hasi nintzen zen, ni baita argazkilari naiz, eta orduan esan nire amai, makillajea nahi eterosi, modelok pixkat makillatzeko gezurrezan, nik nahi nun makillau, baina ez da helburu honekin, zan, nik nahi nulako frogau eta pixkat beste, ez dakit, oza, nire kreatibidadea edo nire mundu bat espresatzeko beste era bat zan, ez? Eta orduan pixkanaka hasi nintzen, telebistan programatik ikusten, Drag Race, oso ezagune, denak ja kokoteraino garela, baina... Eta orduan horrekin batea hasi nintzen, baina nire kabuz. Osa, ez da nini horreon, esaten zutena, hauin, da proba error. Onda. Bueno, orduan ja, bentsat ikasi zuta, arki gaina. Bai, baina beti dago, Marken txiki bat. Evoluzionatuko dugu handikan, ez da? Bikain. Bueno, eta, Xarma, entragaren bidez adirazi nahi desuna, zer da? Zatik, dano dakazue kutxun bat, ez da? Bai, a ber, nire uste... adirazteko... Bai, draga beti euki barrauke politika puntu txiki bat, ez? Osa, ez dauket euki beharra, kriston mezu politikoa edo pixkate aldarrikapen batekin, baina egia da ni ja existitzen naizen momentutik aurrea, ja ni naiz sujeto politiko bat.
Orduan nahi deuna da erakutsi jendei, zehan bezalakoa izan behartzeala, dena oso ondo da hola beti jendea baldin badezu pixkate, jendea respetatu egin behar da. Eta errespetatzen duzun bitarten, zu zehan bezalakoa baldin bazea, aurrera. Eta azkenen izan behar gara, libre. Betiko, ondo pasa, baina ez pasa, eta besti ezbaizu molestatzen ez un nahin, ez da? Bai. Eta azkenen kalteik ez dula egiten, esan nahi zu, ze kalte daguntan. Ez errez. Jendea ematen batzutan bildur ziten dala, baina. Bueno, jendea taneako da, eta horrire... Errespetatu inberko dotaneako da. Bueno, errespetatu ez, tapatu batzutan belarrik eta aurre hain, ez da? Bai. Askotan hartautzen goi, baina, bueno. Bueno, launak, ikusi zu hemen, Itzein da itzein, baina azkia gelditu lanian. Inda. Badazkau ja bizkotxok labian, mantekila asko krema inda dakau, gero hemen jarabe dakau. Soberan, gero pixka mozkortzeko, eta gero montaia eten hasiko gara, eta hain naiz, armendolak ez ditugu gola gordinikan jarriko hor bastarrean belta. Beti tostau puntxu batekin, gero kurruskario gelditzea, eta gaina xamurra gelditzen dira. Askoz goxuagoak dira. Dimentzat, jende jateitu frutu lehorrak gordinikan da hola. Nik bai, eta nik ere bai jateitut. Baina gatzata tosta ditu. Karo, gainazonekin. Bueno, eta laben dazkaunez bizkotxok, hau hemen dakau tostatzen, jungo gana da, bigarrengo reportaia ikustea. Ados? Beitu, gaur gozogintzak gaude, baina ez gea beste gozogintza batea jungo gea. Jungo gea dentista batena. Eta txantxarrak, kariesak, ondo kudeatzeko eta ondo zaitzeko eta indarrak, gure hortzak indartzeko, trikimainak emango izkigoe. Oazen bertara. Kaixo Joseba, Eider Nabuno naiz eta gaur Eibarren gare gertu osasun zentruan. Zeri buruz hitz egingo dugu? Badare elikagai batzuk jaten bat ditugu ahoko txantxarrak gutxitzen lagunduko dozkuenak. Danok dakigu txantxarra edo kariesa ez aukitzeko, hortzak ondo garbitzu diala eta azukar edo txutxe gutxi jan. Ez dakiguna da, edo gutxiotan jakitzen dauna, badarela elikagai batzuk, hoiek janda gure hortzak gogortu ingo diala. Segaitxik aukitzen du txantxarra? Jandako azukre hori bakteriek hartzen dabe eta azido bihurtzen dabe, eta azido horrek hortzak zulatu itzen ditugu. Eta guk ikusten duna da, zulua. Hortza gogorragoa bihurtzen baldin bada, ez da hain erreza zulatzea. Nola gogortu leikeuz hortzak barrutik, elikagaiekin? Badare batetik mineralak, ezta? Badare kaltzio, fosforo, magnesio, hoiek adibidez, gaztainek, sasoiko daren gaztain hauek, asko dauzke. Gaztainak hartzen ditugunean, gure hortzak gogortzen gare. Bestela, adibidez, vitamina K2 eta vitamina D3 dia oso garrantzitsuak gure hortzoiek gogortzeko. K2 guk ez dakigu sortzen, baina bedarra jaten kanpuan hasitako animalixek fotosintesiari esker K1, K2 bihurtzen dabe. Beraz, ikuilu baten pentsua jaten hasitako animalixen elikagaiak ez dituguna kasu honetan. Aukeratuko ditugunak dia bedarra janaz, kanpuan hasitako bei, txerri, egaztien produktuak. Adibidez, hauntzen esniakin indako gazta, kefirra gainera fermentuak aukitzen ditu eta hor bakteria oso aproposak sortzen dira guretzat. Gibela mundiala da. Gibela oindala urte askotan asko jatezan, oinez horren beste, baina nutrizionalki gure hortzen dako oso aproposa da. Zer hartu jako dau kontutan, animali hori nola elikatudan eta nun egondan. Geldi ikuilu baten bada, ez dau nahi. Libre ibili bada, zoragarri. Arrautzak ere proteina oso aproposak dauzke. Berdin, hemen, oio hoiek ez ditugu nahi geldi ikuiluan, baizik eta kanpuan. Eguzkitxik, vitamina D3 hartuko dabe, eta proteina eta grasa osasuntsuak dauzke gure hortzak babesteko. Perretxikuak ere, mineral asko eta vitamina D3 dauke. Oso aproposak, vitamina horrek gure hortzak
gogortu eta babestuko ditualako. Eta barazki berdedun, brokoli, azelgak, letxuga, espinakak oso proposak izan leikez. Baskari jatordu, laneko jatordu edo eskolako baskari bat eta gero ez dakaula hortzak garbitzeko aukerarik? Bueno, zagar bat. Oin sasoia da, errege zagarra hauek jateko, zagarra jaten daunean, itxen dauna da, hauek dauzken polifenoloiek gure hortzen gaineko zikina apurtu itxen dabe. Eta guzti honekin, txantxarrak aukitzeko askoz ere arrisku gutxi hau. Amaitzeko, txantxarrik ez aukitzeko, azukarrik ez dugu jango, hortzak ondo garbitzuko ditugu, baina gainera, gure hortzak gogortuko dituen elikagaiak aukeratuko duz. Hurrengor arte! Mila esker, Eider, egia esan dano dakigu, ez da? Txutxek eta azukarrak eta ez digu agonik iten, beti azetikan bakizu ezagarren bat, hortzak garbitu behintzat. Bueno, mila esker, eta geho, ze gauza ona, ze nola dauden elikai batzuk gure hortzak gogortzen dituztenak eta babesten dituztenak gauza hoetatik an, egia esan, pixka gehiago buru belarrio jarri berko ginen, gauza horiek janda, txukun ibiltzeko. Mila esker, da urren arte Eider. Bueno, gurian jarraituko dugu, bizkotxok egosi zaizkigu, 10 minutuan, indituko atea, eta ostuten utzi, zeatikan lanian jarraitu behar dugu. Eta hemen, Xarma, lagunduko jazu horiek, mozkortzen, ez da? Bai. Vale, emango izure bai, leheno bezala, brotxatzua, hau hemen txautziko deu. Vale, eta, a ber zenba zurgatzen duten, hola bota pixkat, eta gero zabaldu, vale? Vale. Pixkatan nahi danantzako banatu bihardezu, vale? Venga, hoi zure kontu, eta nik, inbiardetena da, pixka zaion, da mozkortzeitu nian, gero hasiko nahi montaia egiten. Txirriki txarraka, lasai. Bueno, zuretzako ze suposatzen du drag munduan egotia? Drag munduan egotia, azkenen da pixkat sentitzen zehala zu toki bat edo babesa bilatzeko, ez? Osa, egia da mundun igual badarela momentu batzuk non ezean sentitzen ezerren barrun edo ez dakizula oso ondo zeintzean edo, eta egia da drag munduk eman ditela nahi, ez da nor naizen jakitea ez da hoi, baino bai, etxe bat bezala, dauketela, ez? En plan, beste famili bat, zure gauza berdinan konpartitu dituna, ez da? Vale. Eta, adibidez, lehen esan desun bezala, pentsatzen dezure referentek, izango dira, esan desun albina, jogurina, ez dakit, Euskal Herrian zin gehiago daudete, zen bat zaudete? Kriston pila, albina, jogurina, divina baita, egia da, askoz gehiago darela Nafarron. Iruñan batez ere, kriston jende pila elkartzen da hor, eta dauzkeu adibidez Maruxak, Celeste Poliester, mentxe baita daukeu Donostin Freidis, Lady Drachma, eta danok elkartzen zate, elkarrekin indezu sekula danok zerbait makro fiesta bat ez, baino inbarko zan, ez? Zenez ez Euskal Herrie puska bingo genuen. Ez da? Bai. Ondo gozan. Bueno, eta pentsatzen etor, egundoko elkartasuna da kasuela zuen artean, ez da? Esaten zuen bezala, ezkenean juntatzezea, ez da, nik esaten duten bezala, askotan, gu arrantzaliago bezala, eta friki batzuk juntatzea gure artean, da hor ulertzen dira, ez da? Baino, arrantzalekin guztikin ondora ematen zea. Karo. Hemen eberdin. Bai. Drag mundu da mundu bat pixkat inbidiak eta asko ibiltzen diela. Arrantzan da inbidikan. Arrantzan gertatzeana da, zu garrapatituzu gaur hiru egaluze, eta bestiak 0, kriston guztoa. Hori bai, bestiak 10 da ikiru, se jodió. Eta berdina harrapatu duzu. Bai. Berdina harrapatu duzu, baina ez da berdina, Dragin berdina. Berdina antzeko zerbait. Osa, denak lagunek ea, denak ondora ematen gea. Batekin hasiko naiz. Vale. Baina, egida, inbidiak darela, eta ez denakin ez dela oso ondo eramaten. Orduan pixkat... denak maite dituz. Bizitzare horrelakoa da, eskenean, Bai, eta gainean maite berrezu bakoitza dakanakin, da dan bezala, eta hola onartu, eta baleko alimada ondo, eta ez bau gehitzen, hoi da, hor gelditzen da bere txoko, Bai. Vale.
Bueno, eta, adibidez, ikuskizun eta bueltatuz. Ikuskizunak ze gustatzen zu gehiago, itia. Bakarrikan indezu guain sekula baten bat? Bai. Bizpairu orain goitu. Eta, gehiago goxatzen dezu bakarrikan, edo beti guandikan ondo torte zaizu pixkat kide batzuk ondo neukitzia, edo... Ega, nahiko eroso ikusten dutela, nire burue bakarrik, baina gida bakarrik zarenen, ordu erdiko show txiki bat izaten dela, ze, karo, aldaketak eta lai azin dituzuin. Ja, bali maukezu beste pertsona bat... Azita bukatu, ja. Hoi da, aldaketak egiten ditugu, eta igual, da show bat binaka, eta gero esaten dugu, bueno, bat juten da, aldatzea juten da, eta gero ditugu, ez dakitzen bat pase bakarka. Orduan, binaka itea da azkenen, bakarkan onura guztik dauzkela, baina gero baita luka aldezu aldau, edo... Bestela batea aldezu antolatu historia. Bai, eta baita norbait gehiago zurekin estenarien aukitzea baita asko laguntzen dizu, baina ez bakarrik laguntzeko zu nola sentitzen zean edo babestuta izatea, baizik eta estenarion gauza gehioiteko almena ematen dizu, ez? Gehiago aukezu jolasteko berekin, eta gize bakarrezarenen bakarrik publikokin itzein daikezu, eta batzutan motx gelditzea igual, edo bai, edo publikokin gertatzen dena da, batzutan daula kriston showan barrun, eta asko partizipatzen dutela, baina beste batzutan dare, hola, behi da, esaten, un hombre con peluca, Danielo, bai, eta ez dute zer erantzuten, eta dalo, ez egiten dut, ez? Horregatik, kasu horietan, bai, ondo tortzen dela beste bat eukitzea. Baina, bai, generalian, hartu emanak publikoakin, bai dala... aberatza eta eharra dara, ez da? Bai, eta askotan jendek, igual, esatezu kriston gauza tontakeri bat, eta jendek kriston parre egiten do, eta gero geizten zanen ja holtzatik bukatzen dezunen, ez zuzare pixkat goien, zure showa egiten, zure mundun edo zuk pentsatzen zuna, guzan zaizuna egiten, eta ez dakizu nola jendeek hartzen do noi, ez? Eta gero geizten zanen egia da jendea gerturatzen dela, eta ostra, ulertzen zaitula ziten dezun, kriston konexio pilak sortzik duzula, ze azkenen jendek baita, da mundu ez ezagun bat, baina asko uzan zaiona, ez? Eta orduan ikusten donen pertsonan, edo, ostra, bere herri adibidez, herri baten txiki edala, ez dakize, jende LGTB-a ibiltzen dela pixkat lotxatuta, ez dakize, jutentzea olako herri batea, eta jende guzti gero tortzen da eskertzea, eskerrak ematea. Eta egun hortan ez dezu gaina pixkat desmelenatu itezeate, eta pixkat gora torri, eta gaina herri jamali izazode. Karo, bai ez baino, adibidez nahi unkitutzen nahiko nere herri ninula show bat, eta urrengo egunen edo asten hola nire lagun batek esan ziten, nire bizilagune, esan dit, zuri eskerrak emateko, ze bere semea da mutiko trans bat, eta holako errealitate bat ikustea bere herrin, eondala aste guztie bera mai esaten, amak eston pozik nahu, haiguk esietelako, eta nahi asko unkitzen ditze azkenen, egie da, edozein herritan niten bale mazula, oso ondo, ez? Baina zure herrin, olako zerbait sortzea, eta erreferente bilatzea zuk eukiez dezunen, dalo, zerbait hain ez ziten, ez? Segun una bilakatzen aizia beste askon erreferente, ez da? Horregatik, da nik kontura hoga behiten detena, Olako evoluzioa ikustea guzan zait, ze esan ditutena, nik nire herrin ez dut euki olako erreferenteik. Orduan, nahi gabe ikustea niko isortzen dutela jenden, Osa, raroa da, ez dut sinisten edo ez dut barneratzen, baino... Eta nola dituzu historia hauek guztiak, adibidez, show horietako bat? Asko ensaiatzen dezu, oso improvisazio asko dago, o nola dijoa historia? Denetarik. Osa, nik montatzeitut 3 edo 2 zenbaki, igual nire abestikin bat, gero beste 2 abestikin beste zenbaki batzuk, eta gero horiek erabiliteitut. Sortzen dut koreografia txiki bat, eta gero hori, adibidez, hor ditzen... Dana zuk sortzen dezu? Koreografiak eta hori bai. Osa, ni bili naiz 10 urte esango nuke, 10 urte euskal dantzakiten, eta egia da entrenazio pixkat erabilizan detela dragaitako garaien, esan detena, ez? Adibidez euskal dantzak baita barnera auditutela, eta takoiekin hori indetela, baina baita pixkat agilidade hori edo nire etxen jartzeko grina aukitzea, eta esatea, guazen koreografiak montatzea. Eta azkenen hori egiten nire etxen, eta gero batzutan ondo ateratzen da, beste batzutan ez, baina azkenen dena da ondo pasatzeko, eta jendei, erakusten balin badiozu, zu ondo pasatzen ari zehala, berdin do, peluka altzaizu kendu, baina erabiltzen balin badiozu gag komiko bat bezala, jendea se vuelve loka. Eta, zuri, gio ere bai, gustatzen zaizuna da mezu bat eramatia olako ikuskizunetan, ez da? Bai, azkenen esan detena. Osa, nire ustez garrantzitsuna da, ez? Mezu bat eramatea, eta jendei zerbait sortzea, ez? Egia da, daola jendea, igual sortzen dezuna, esaten dutela, baina mierda. Edo jendek esaten dutela, honenak die. Horrelako que bai, zun behar dituzue. Bai, baina ja zerbait sortu dezu, ez, jendengan. Osa, nahi tokau zaite, hor dizineotea, pintxopote baten, kalimotxo bat hartzen,
Osa, ja, ezer gabe, makillaje gabe, eta norbait gerturatzea esatea, zuzea hemen plazan egon zinena? Eta ni bai, eta beak esatea, no me gusta. Dio, bale, da zena izu, utzi paken, nahola hemen nire kalimotxokin, nire kuadriakokin. Tu me encantas. Ez que, pues, literal, orduan, denetatik entzun behar gala. Ai, ama. Bai, zorion ez da zoritxarrez. Bai. Danetik entzun behar esatea. Bueno, eta esan duen bezala improvisazioa, zer improvisazio motateat dituzu horra dibes? Improvisazioa egida nik gutxiten detela, ze bakarrizketan kontu eta komediana dibina juzen diot gehienetan, baino egida igual zenbaki bat aurkeztako garaien, edo beti oten dela, ez da sketch, baino pixkat komentario txiki bat, edo historia txiki bat lotzen dona, eta gero askotan gertatzen da, momentuntzare azaltzen, eta igual jendek erreakziona hau biten doetakize, orduan horrekin pixkat jolastu iten dezu, eta azken asko gustatzen da zaiona jendei da behaiek parte hartzea showen, ez? Osea, egia gustatzen zaiela asko guri ikustea pelukalde batea, bestea, eta kize, honenak buiaitea, baina gero, behaiek ateratzen ditugunen gurekin oholtza, edo iten deunen kale jira bat edo, jendek asko pasatzen da. Ondo pasatzen beak, eta bere lagunak zesanik, ez? Oida. Bere lagunak zesanik. Horregatik. Bueno, hemen txe, ikusi zu, pastela indola hemen itzin da itzen, da eundoko pastela, te zaigu. Guain azkeni gainetik botako jo azugar glasa, eta listo. Hemen haue behitu, niko leiten dut, eroritzen dianak, da ez daudela zikinak. Bestik ez ditut berri. Bueno, horrekin bestela look bat aldetin, eh? Look bat? Bai, birziklatzeko, hola, bi almendratxo jarri. Nun jarriko dituzun almendra hauek. Bueno, tarta oso politia daukeu. Ondo. Bueno, esan doko, hemen inberdena da. Hau xartu, eta gainetik bota. Vale? Eta, hola botako jo, hemen eskokin bota, honekin hola elurra bezala botatzea, eta txukun txukuna belitzea. Politia goltzen dala, bai. Bueno, eta Xarma, Leone izatiak, zuri zer ekarri dizu? Garatu dizu pertsona bezala? Bai, asko. Osa, egia da, esan ditutena, ez, ordizi bezalako herri baten bizita, ez dauzkezula referentek edo, zu ezea, zu euneko eunen. Orduan, Xarma pixkate garatzen hasten zean, eta ikuste duzu kaletikan jundaikezula, makillauta, eta zu zean bezalakoa sentitzen, esatezu joe, zeba naiz gai hau iteko Xarma bezala, baina gero herritik makillaje guzti hau gabe eta Xarma euki gabe, zeba ez zea gai, azkenen berdine da. Ez, eta orduan pixkate refleksio egin da, eta lan pertsonal asko baiz, ez da hain erresa esatea bezala. Ez da egun batetik beste izaten hau, ez da? Eta esatea, nahi dezu, baintzazu, ez da hoi. Osa, lan bat dauke atzetikan, baina nahi asko lagundu dit, eta bain kale atera daiket makillajekin, baina peluka ezer gabe, en plan, bizitza normal laiten, eta azkenen, noiz, en plan, laguntze izu, zu ezagutzea baita. Ze ona. Eta gero esan desuna ere bai, hori bat izan behar du, gero beste gaztetxok, ikustia, zure gatikane bai, bere nortasun ateatzen dutela, eta... Bai. Bueno, hemen, pastela bokatu deu. Ez dakit 2 minuto gatzi zaizkigun gaur egun etortzeko, ez dakit hemen inbiar deun, oso ze abestu, o pasu batzuk ikasi, o pauso batzuk, nola egiten dezu, adidez, ikusaldi baten nola azten zea, o nola... Nola hasi, beti hola. Eta gero, buelta ematezu, itezuela, eta jende guztie, hain erre! Igual hasiko nahi urrengo programa. Urrengoako jarri jorde bat. Jarri jorde bat. Da, jorde bat ikustea eta jendaia... Jorde? Ileordea. Ileorde bat. Ileorde bat jartzezu, itezuela. Bai. Buelta, hola gelditu, en plan, ez zinezer. Eta jendaia, onena! Eta ni, y así la mitad del show me como. Bai. Ona. Bueno, eta, adibes, dantza egiteko garaian, bai, lehen esan dezu euskal dantzak ere baita zen ditula, horre lagunduko zizun, bai, pixka... Bai. Osa, egida euskal dantzako hain ez dituzingo, porque no me da. Ez dizu ematen euskal dantza batiteko? Eta adibes, zure showan ze dantza motet dituzu. Euskal dantza hori nintzen nuna tako jaun dioiekin zein izan zan? Zan dezula etzala aurrezkoa. Banakoa hainun, Madonak dauke kalakanekin bertxio bat sagarraio, lehen abestina, eta horrekin inun Zeitfesten, osa, beken, hor, dezakitzen bat pertsonan aurren 10 zentimetroko takoiekin, hor txeinun euskal dantzak, eta egida hor gelditu zala pixkat. Eta nahi etela pixkat bideo batin edo erakusteko jendei... Guri erakutsi pixkat, ez? Horrena? Karo? Bai, baina nahi batzu erakutsiko izuten, primiziaz. Ondo. Has flipau. Eski onena. Bueno, lagunak, hemen txe, ezagutu dugu Xarma Leone, jarraitu goxatzen, noski bai, jarraitu zu izaten, garrantzitsuna hoi da,
Eta zue lagunak. Eta placer bat. Ikasi ez zue pastela iten, xara opila. Gu guantxe hemen gaur egun ikusi. Lehen da bizi pintxo bat jango dugu zerbaitena. Eta gero postre. Agur.